Kerman Doneiakue bidean. Unai, gu ez gara Santiagora ailegatuko, Hemen irakurri dut, Erromesen 13%ak ez direla Santiagora ailegatzen. Eta zergatik egongo gara gu 13% horren barruan? Bidean geratzen direnen 9%ak hasi berriak direlako. Doneiakue bidea lehen aldiz egiten dutenak, alegia. Baina gu hasi besteik ez gara egin. Hori gutxi balitz, Begira, Erromesen 85%ek oinetan min hartzen dute. Tira, Kerman, hori normala da. Begira, entzun Unai. Erromesen 76%. Eta zesan berri da zurain, 76% algortakoak direla? Ez, baina, aizu, algorta aipatu duzunez, ez dut ulertzen Doneiakue bidea zergatik ez den algortatik pasatzen. Ehunekoekin oro har, zenbakiak mugagabean erabiliko ditugu. Erromesen 13% ez dira iristen Santiagora. Edota, Erromesen 80%ik min hartzen du oinetan, esango dugu. Azkenean Estibalizko monasterioa. Hemen geldituko gara. Erromesentzako aterpetxea daukateta. Bai, oso ondo, gainera, devozio handia diot nik Estibalizko Andre Mariari, Arratsaldeon, gazteok. Arratsaldeon, Doneiakua bidea egiten ari gara eta aterpetxean lo egin egin nuke. Lekuri badago? Bai, zuentzat, bai. Bueno, utzi hor motxilak eta joango gara ikustea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eizu, Emiliano, eta noren zaindaria da Estibalizko Andre Maria? Estibalizko Andre Maria da Arabako lurren zaindaria. Batzuk pentsatzen dute Gasteizkoa edo Andre Mari zuria. Ez, Estibaliz, Arabakoa. Arabakoa. Silosera, heldutakoan, Santo Domingo hori ere, bizita egingo diogu. Ni kotxearekin nahiko domingero naiz. Santo Tomas ere gustoko dute, Txistorragatik. Bai. Bakarrik txistorra zerbait gehiago beharko duzu. Nik uste zu beharko duzula Santo Tomas, baina ikasleena, Ikasi beharko duzuzuk bizke bat. Orduan, bera da nire zaindaria, euskaltegiak ere ikasleen zailkapen horretan sartuko dira, Santuen izenekin, San eta Santa erabiliko ditugu oro har. San Domingo eta San Tomas esango dugu hortaz. Santo Domingo eta Santo Tomas baztertu egingo ditugu. Kristoren ama Andre Maria da, Estibalizko Andre Maria esate baterako. Bueno, nik zera eskatuko diot Estibalizko Andre Mariari. Zain ditzala nire oinak eta eman diezadala indarra Santiagoraino heltzeko. Baina eskatu indarrez, ez zaitut ikusten Santiagoraino iristeko, sano. Siloseraino orduan, San Domingori bizita egiteko. Ez da horren zaila, Ze Erromesen 189 heltzen dira Siloseraino. Bueno, ondo dago Andre Mariaren laguntza izatea, baina oraino hobe duzu, oinak ondo zaindu, Kerman. Bueno, guazen etxe alderan botikina topatuko dugu, noski. Bota oxigenatu pixkat, Kerman. Medikuen 90%ek uroxigenatuaren ordez jodoa erabiltzea gomendatzen dute. Jodo orduan. Inkesta denak sinisten dituzu ala, Kerman. Jendeak txorakeriak besterik ez ditu esaten alakoetan. Ara, beste galdeketa bat. Inkestetan parte hartzen duen jendearen 100%ek gezurra esaten du. Ehunekoekin oro har mugagabea erabiltzen dugula ikusi dugu adibidez. Erromesen 13% ez dira iristen Santiagora, edo 180%ik min hartzen dute oinetan. Bestalde, santuen izenekin San edo Santa esango dugu, baina ez Santo, beraz, San Tomas edo San Domingo izango dira santuak eta Kristoren ama Andre Maria, adibidez Estibalizko Andre Maria. Ulertu duzu, ez da? Bueno, betikoa, honekin, edo arekin, baina egin.